Bueno, ba, Aspuruko plazan, bada eliza bat, da eliza ondoan, etxe eder bat. Hangoek zurginetze deitzen diote. Eta ni duela urte eta herri edo joan nintzen ara bizitzera Aspurura. Eta alako baten alkate Felixekin berbetan nengoela, ba, zera, errolda papeleoa konpontzen, ba, etxoren gatik galdetu nion, eta Fermien historia kontatu zian. Fermini txikitatik gustatzen zitzaion mendian egotea. Sarritan joaten zen mendira. Eta egun baten deskubritu zuen doai berezi bat zeukala. Zuaitzekin hitz egiteko doaia. Egun horretan Fermin basoan zegoen adarretera igotzen, jeisten, abesten, zuaitzekin hitz egiten da batean zuaitzek erantzuten ziotela konturatu zen. Eta gainera, berako bakarrik ulertzen zuen hizkuntza baten. Urteak pasa ziren eta Fermin zurgin bihurtu zen. Ez nolaneko zurgin berezia. Berak egiten zituen gauzak jendearen beharretara moldatzen ziren. Egun baten ondoko herriko emakume bat etorri zen, emakume zahar bat eta sopa mugitzeko goiara bat egiteko eskatu zion. Eta Fermin basora joan zen, zuaitzei eskatu, egurra eta ezpelegur zati bat esateratzen basotik. Zera, goiara egin eta emakumeari egin eman zion. Eta goiara horrekin, pues munduko zoparik onenak egiten ziren, onenak. Eta emakumeak, ba, lasterrera ondoko herrian zabaldu egin zuen jatetxe bat. Beste egun baten, herriko emakume bat etorri zen, eta bere semearen txako panpinezko zaldi bat egiteko, kulunkatzen dien horietakoa. Eta, bueno, Ferminek egin zion. Eta, ja, gau ez bukatu zuen, eta bere logelara joan zen nekatuta, baina bere txeko tailerreko lehioa astu egin zitzaion iztea. Eta, ba, urrengo egunean, jeitxe egin zen tailerrera berriz, eta ez egoen zaldia. Ateko, ezera, kaleko batea zabaldu eta han etxe ondoko larrean zegoen panpinezko zaldia belarra jaten. Beste egun baten herriko nekazari bat etorri zen eta gurdi bat eskatu zion egiteko. Gurdia izan behar zuen berri eta azkarra, urrengo gunean Gasteizko merkatura iristeko, bere produktuak saltzeko. Orduan Ferminek egin zion eta zera, nekazaria gurdia probatzera joan zen, eta probatzera joan zen momentuan gurdia txistu bizian atea zen eta han urrunean galdu egin zen, ez mandorik ez aldirik ez zuela behar. Eta bi edo hiru egun geroago, munduari buelta osoa eman da, han agertu zen Aspuruko plazan. Nekazaria, ezen Gasteizko merkatura iritsi, baina pospozik iritsi zen. Bai, eta ala gauzak, ba, Fermin ospea zabaldu egin zen lurraldeko bazter guztietara. Eta lurraldeko jauntxoaren zerbitzariak bere atea jozuten egun baten. Eta jauntxoaren jauregira eraman zuten alabeharrez, Ferminek ez zuen nahi, baina alabeharrez eraman zuten bere aurrera. Eta, ara, jauntxoa besamutza zen, torpeenetan torpeena, astokioetan astokioena, eta gainera txoratuta zegoen. Etzairik ez zeukan, baina ala ere pentsatzen zuen mundua salbatzea zela bere helbururik nagusiena bizitza honetan burrukatzen. Eta orduan eta lurraldeko jendea beldurtuta zeukan gainera. Orduan Fermin eskatu zion egurrezko beso bat egitea, eta Ferminek egin zion. Eta, bueno, kolokatzera joan zen, eta Ferminek beste beso bat egin behar izan zion. Beretzera itxuli, eta, ba, imagina zazue, jauntxoa, bi beso, egurezko besorekin. Ferminek bi hanka egin behar izan zizkion. Eta, bueno, ba, kolokatzera joan zanean. Shhh!
txum, nekazariaren gurdia baino azkarrago atea zen mundua salbatzea eta burrukatzea mundua salbatzeko. Eta bueno, ja Fermin itzuli zen bere etxera, pentsatzen jauntxoarekin mundia bukatuta zegoela eta bere tailerrera. Eta handik, ba, egun gutxira, berriz agertu ziren jauntxoaren zerbitzariak, berriz alabeharrez eraman zuten Fermin jauntxoaren gana, eta ez etzazmatu, oraingoan ze falta zitzaien. Burua falta zitzaian. Bai, ba, mundua salbatzen ari zala burrukan, pues hori, kainoi baten ahoan sartu zuen burua, ea funtzionatzen zuen konprobatzeko, eta dumba! Eraman zuen burua ardoan eskatu zion, egurrezko buru bat. Eta Fermin ja desesperatuta, ba, basora joan zan, zuaitzei erregutzera mesedez, ba, zeo zer jauntxoa lasaitzeko. Eta zuaitzek eman zioten, emakume zarrari bezala sopa goiera, egin zion emakume horri bezala, ba, espelezko egurzati bat. Ferminek egin zion egurrezko burua eta eraman zion jauntxoari jauregira. Eta han, bueno, ba, ni bezala esegita zegoen jauntxoa eta han kolokatu egin zion burua. Eta jauntxoa, hola, geratu zen. Luan Fermin apur bat aldendu egin zen ikusteko ea bere lana, jauntxoa nola geratu zen, eta hola, ezta? Apur bat begiratzen zuen. Eta azken baten, nahi zuen, no? Eta lantxukunaren sentsazioarekin joan zen bere txera, lasai. Eta ordutik, ba, lurraldeko jendea, ba, lasai bizi da. Eta alabazan, edo ez bazan, zardadiak alabazan. Eta ointxe, horatu dut, astu zeriala kontatzea, baita alkate Felixek kontatu ziala, hor zurginetzen baukatela vitrina baten, jauntxoaren burua. Eta herriko jaietan, herri bazkariako, bazartze dutela lapikoan, eta sopa goxoa ateatzen dela. Eskerrik asko. Olatua kontatuko dizuet nik. Beste askotan bezala, itxasuan olatu bat sortu zen. Hasieran nahiko txikila zen, baina segituan hasi zen handitzen. Nola handitu gaina, ia tsunamia bihurtu zen. Azkar ohartu zen bai, azkar gure olatua, besteak baina handio zala. Besteak goitik begiratzen zituela. Indartsua joazala. Eta hori izugarri gustatzen zitzaion. Berezia sentitzen zen. Ah, itxasoko handiena naiz! Egun batian, bere aurrian, olatu txotxiki bat ikusi zuen. Eta zea pentsatu zuen. Olatu txiki hori irensten badut? Ni honi gehiago dituko naiz. Eta bi aldiz pentsatu gabe, altzuen askarren, aurreko olatua irenste juntzan. Zurrupatu arte. Alaxe handitu zen. Hainbeste gustatu zitzaion. Olatua irenstea. Aurrean zituen olatu danak irensten jarraitzeko erabaki hartu zula. Eta alaxen, aurrea eta aurrea igaro zen. Zurrupa eta zurrupa. Olatutik olatua. Hondituz eta hondituz. Beste hainbat olatuk, nahiko lan zuten. Azaleratzen, itxasoan azaleratzen, eta ez desagertzen. Alaxe esate ziren. Zu nahiko urtak azuta, emaia zu tantaren bat edo beste. Ez da pentsatu ere, urra udanan eria ba. Eta zu zeu irenstea ez baduzu nahi,
zoaz azkar! Arrapatzen bazaitu! Ala esio zebilen gure olatu erraldo ja, asekaitz! Bere undina ja, izugarri jazen! Zebilela, glup, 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 arrai gorri bat azaldu zitzaion. Baina, zertzabiltza, hobezen uke hain arroa ez bazina. Arrai memel hori, ospa hemendik, zuk ze jakingo zu. Nik askoik ez de jakingo, baina zur nortzaren badakit, eta zuk hori ere ez dakizu. Oh! Zu ze jakingo zu nizen naizen, ospa hemendik, kontxo! Blup, blup! Arrai gorria, murgilin eta bere bidian jontzan. Gure olatu erraldoia berriz! Gustoa zebilen! Arraiakin eukitako solasaldiakin pixka eta sarra sentitu zen, eh? Arrai memeloi, lotxagabeoi, gustore gintxiko nuke baina. Olatuek, ez dakite arraiak irensten. Ura bakarrik irenste duten. Baina antxe jarraitzen zun, aurrea eta aurrea. Aurrean aurkitze zitun olatu denak irentxe eta irentxe. Gauean, oskarri zenean, izarretara eta ilargiraino iristearekin egiten zuen amets. Eta goizian, egunian zehar, gogotik egiten zuen lan, bere ametsa betez ere. Alaxe zihuala, arraia berriz azaldu zitzaion, eta harritxuta zehon gure arraia olatuan onditasunekin. Baina, zu erotuta zaude. Zertan zabiltzen ere ez dakizu. Zu ze jakingo zu, arrain memelo txoruan ez diketzea, ospa hemendik, ospa nere biztatik. Bihar etorriko naiz, ea gauza bera esaten didazun. Blup, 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 blup. Eta arraia berrize, jonintzen. Gure olatu erraldoia gustoa zen. Izan ere, izarrak eta ilargia aurreko gauean baino hurbilago sentitzen zitun. Bere handitasunarekin gustora zebilen. Goiza ere iritsi zen ordia, eta han urrutian, zeo ze arrarua ikusi zuen. Zerbait ez ezaguna? Etzekin zertzan oso ondo, sekula ez zuen ikusi. Bea beti itsasuan bizi izan du baizan, eta ark, gauza ark, beste kolore bat zuen. Kolorea etzan gehien... Larritzen zuna, izan itsasua askotan ikusi zuen kolorez aldatzen. Gehien harritu eta larritze zilona badak ez ezartzen. Geldi-geldik zeola, geldi-geldi, egunik lasaieneko hortzi muga bezain geldi zegoen. Eta, ai, kezkatzen hasi jazan. Atzeak ajuna izun baina, etzun lortzen, beste noabait, aldegin nahi izun baina, alabeharrak aurrea ematen zun. Izutzen hasi jazean, baina etzun onartu nahi. Arrai gorriak, olatuan beldurra usaindu zun eta... Zer modu zaude adiskide? Utzia zupakian, lanpetutan abil. Zure beldurra usaintzen dut. Ez, ni beharkina, hemen. Bazi joala, itxain, txain. Zer da horra urrenda on hori? Zer da horra urrenda ona? Hori lurra? Lurra, ta zer da hoi? Ze pasatze zaile hor aurren doazen olatue? Izan, no!
Noa jundia! Noa! Ez ditut ikusten berrizea saltzen! Hil india. Hil? Nola hil? Betiako? Bai, betiako. Ai, baino, baino, baina ni oso gaztia naiz! Ez detil nahi? Baina... Alako, alako lanak inditut ni! Olatuik haundilena izaten da! Ze alperrak berrik! Bai, alperra, alperrik. Beste olatuak pakian utzi bazen ditu behintzat. Ai, ama! Ai, ama! Gure olatua itxasuan sentitzen zen guztua, eta ez zu nil nahi. Bost olatu bakarri faltazitza iskilon aurraka, eta larri-larri zehon bildur-bildurtuta. Lasai lagun, ez zaizu ezer txarri pasako. Zu barrura begiratu, zure barrura. Nik hanbeian ikusten dut zuzeintzean. Hori egin behar dezu dena ulertzeko. Barruna begiratu! Barruna begiratu! Ai, ama! Baina nik ez daki barruna begiratzen! Beti kanpora, itxaso zabalera, izarretara begiratu dut nik! Nola egiten da hori! Eta, ai, larri-larri zeola! Ai, ama! Biolatu bakarri! Eta, etxe zuen. Ezin zuen ezer egin, ezin zuen. Eta orduan txe, begiak mugitzen hasi zen, eta barrura, barrura begiratu zuen, eta harrituta galditu zen. Dena, dena hura zen, eta bea zen olatua ere, etzan inonak eri. Bere baitan ikusi zuen, arraitxoa ere igeri. Eta olaxe esan zira. Olatua ez da deuse, itxasoa da dena, itxasoaren handitasunean, dena ura da. Oh, olatua lasaitu zen, eta orduan txe, arkaitzarekin frasss, bortizki lehortu zen. Eta gauean, itxasoko urak bertan zituen izarrak, eta ilarri da, gauero bezala. Egun batean, Josebaren aitak, Josebari, hasi bat eman zion. Beraitonak, berari, eman zion bezala. Eta san zion. Hasia lurperatzen baduzu, eta ura botatzen badiozu, landare bat agertuko da, eta landare horretatik, lore bat! Joseba, urrengo gunean, lorategira joan zen. Hasi hartu, eta zuhaitz baten ondoan, zulo bat egin zuen. Hasia zuloan sartu, eta lurperatu zuen. Goian, adar batean, txori bat zegoen, lurrari begira. Urrengo gune ban, Joseba, irrikan, lorategira joan zen. Lurra, berdin zegoen. Tadarrean, txoria, lurrari begira. Urrengo gunean, Joseba, ura eraman zuen. Hasian, ura bota, eta adarrera begiratu zuen. Adarrean, txoria, lurrari begira. Eta hurrengo gunean, Joseba bueltatu zen. Eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta aurrera eman zuen. Eta hurrengoan bueltatu zen. Eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta berriro, eta berriro, eta hurrengoan, eta berriro, eta berriro, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan, eta hurrengoan. Lurra, berdin zegoen. Adarrean, txoria, lurrari begira.
Joseba, esen bueltatu. Denbora aurrera pasala, hasi horretatik zurtoin bat atera zen, eta zurtoin horretatik osto bat, eta beste osto bat, eta landare bat, eta lore bat, txoria, landarea ikusi eta mokoarekin bere kabira eraman zuen, zulo bat estaltzeko. Egun batean, Joseba gogoratu zen, lorategira bueltatu, lurra berdin zegoen, adarrean txoririk ez. Josebaren aitari astu zitzaion azaltzea zer zen pazientzia eta naturaren denbora. Bueno, Ester naiz. Eta hau pakita, bai, bidaiatzea eta ipuinak entzutea asko gustatzen zait, bai. Horregaitik, leku askotara bidaiatzen dut, ipuinak ezagutzera. Eta beti pakitarekin. Eta guai, bi ipuin txikiak kontatuko dizkizuet, bale? Abet, pakita, nundik hasiko behar, dabe, itxoen. Bakit, Indiara goaz. Kondaira zahar batez, dioenez, aspaldian frutak, barazkiak eta arrozaleak oso handiak ziren. Bai, bai, hola, ez, hola, ez, hola, ez. Jende asko behar zen banana bat zuritzeko. Hala, tira! Lurretik patata bat hartzeko. Hartu! Denak pozik zeuden, bai, bai, lan gutxi egin behar zutelako. Arrozaleak, hainbeste pesatzen zuten, bakarrik erortzen zirela, eta alete giraino joaten ziren. Bueno, urtean behin, Indiako herri txiki batean, frutak, barazkiak eta arrozaleak, onegiak eta ondiegiak ziren. Eta zirela, eta amona batek esan zuen aletegi handiago bat eraiki behar zela. Denak presaka ibili ziren. Guaze! Baina arrozaleak etengabe plasta, kontuz, erortzen ziren. Eta amonak azerre zegoen, nun bere makilarekin aletako bat jo plasta! Eta esan zuen geli! Arrozale madarikatua! Bat batean ahot sakon eta zerre bat entzun zen. Denek entzun zuten. Hemendik aurrera oso txikiak izango gara, kosta egingo zaizue gu aurkitzea eta biltzea. Eta frutak
Plas, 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 plas. Barazkiak, plos, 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 baina rosaleak, plos, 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 plos. Ordutik aurrera, horrela izan zen, eta rosaleak aserre oso txikiak bihurtu ziren. Noa goaz. Vale. Txinara goaz. Vale. Orain dela urte asko, nian izena zuen monstru bat. Vale. Txinako herri txiki bati, beldurra ematea gustatzen zitzaion. Eta urtean behin bizitatzen zuen biztanleak beldurtzeko. Urteko lehen egunean, beti, bizitatzen zuen herria. Zuek beldur txera nator! Eta herritarrak, monstrua dator! Monstrua dator! Si, monstrua datorrela! Denak etxera. Egun batean, biztanle bat, bere baratzean zegoen lan, Kapa gorri bat, eta metalesko bi balde zarabatzan soinean. Klan, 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 klan. Bat batean, monstrua gertu zen, eta beraiekin egin zuen topo plasta! Aurrez aurre, gizona, ikaratu, eta... lurrera erori zen. Erori zenean, baldekin zarata hundia egin zuen. Plasta, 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 plasta! Eta monstrua ikaraturi alde egin zuen. Herritarra, korrika joan zen herrira. Lagunak, bizilagunak, etorri, etorri zerbait egin behar dizue. Denek entzun zuten. Monstruarekin egin dut topo, bai. Eta nire kapa gorria ikusi duenean, eta balden soinua entzun duenean, ikaratuta alde egin du. Herritarrak, bai. Banderak gorriak. Eta metalesko ontziak prestatu zituzten urte osoan betzear. Eta hurrengo urtean monstrua itzuli zenean banderekin eta zaratarekin joan zen. Gehiago itzuli. Ez. Horregaitik, txinatarrei sorte ona ekartzen die kolore gorria eta zarata hundiak egitea. Eta sekretu bat, haiek dira zu artifizialak asmatu dituztena. Eta bueno, Pakita, agur esan. Agur eta placer bat izan da. Aspaldi-aspaldian, ekialde urruneko lurraldetan, bazen lama bat. Lamak erregearen kortean egiten zuen lan, erregearen zerbitzura, erregearen aholkulari pertsonala zen. Egun batean, lamak arotzaren gana jo zuen. Aroz jauna, jauregi bat eraiki behar didazu. Eta nik ordainetan, zure alde ingo dut otoitz jangoikoek zoriontasun eman diezazuten. Ha! Asko behar ditut nik zure otoitza zoriontxo ezateko! Ikusten duzu hau, bonena naia da, zoaz buda ferratzerak, Mutuko zaizu, ederki da mutuko zaizunez horren erantzun lotxagabe ematea. Eta buelta eman da, lamak aldegin zuen. Hori bai, arotzari eskarmentua emateko ideia buruan,
baita agudo erabaki ere, nola hartu mendekua arotzarekin. Urrengo egunean, erregaren aurrera deitu zuen, eta hirurak elkartu ziren. Arotza, erregea eta lama. Errege jauna, Bart, zure aitarekin hitz egin dut. Adano poma. Errege jauna, lasai. Difuntoen eta lamen arteko elkarrizketak uste baino ohikoagoak dira. Eta zure lasaitasunerako esango dizut aita zoruntsua dela dagoen tokian. Hori bai, tenplu bat egin nahi du, eraiki nahi du, bero etoitzak intimitatean egin alizateko. Eta horretarako, gortean egiten duen lama bidaltzea eskatzen du, bihar bertan, eta zeitezke eskatu. Ezagutzen dut, paketea bidaltzeko sistema. Olezko elortxo bat erekiko dugu, eta bertan, arotza sartu. Itxiko dugu, bazpa. Egurre zinguratuko dugu, zu eman, eta kea ateratzen hasten denean, ke horren gainean, zaldi baten gainean bezala joango da, arotza zure aitaren gana. Zer dute zaizu errege jauna? Erregeak onespena eman zion lamaren ideiari, eta arotza gizajoa txikitua. Birrindua, xetua geratzen zan, eskerra gutxienez, emazterekin despeditzeko aukera eman zioten. Etxera joan zen, eta etxeko ataria ireki zuenean, negar batean lertu zen. Eta emazteari, bere desgrazia, bere tragedia kontatu zion. Jesus gizona, hori alda zure buruzterik handiena, lasai, kontatuko izun nik nola atera estutasun honetatik. Hori bai, gaueko lanetan, azken aste hauetan, baino finago bila beharko duzu, eh? Abandonatuta naukazu. Azkenean, etxetik kanpo bilatu beharko dut, etxean ez duana. Ez zaitez, afari hausten ari zaizuetan. Egun hartan, afalostean, arotza eta emaztea gaueko lanetan jardun zuten. Urrengo egunean, erregeak bidaltako soldaduek arotza hartu eta erregearen jauregira eraman zuten. Bertan bezperatik eraikia zegoen elortxoa. Sartu zuten arotza, itxi zuten, egurrez inguratu zuten eta zu eman. Ke ateratzen hasi zenean, lama ero baten pare hasi zen. Ikusten aldu zuen nola doan zaldi baten gainean bezala zerurantz arotza. Etan zegoen jendetza, bildu zen, bai, eta. Eta zegoen batan, banik ez dut ez dut ikusten. Ostia, eskubina difuntuari. Igarriko zenuten ez ordurako arotza salbu zegoen. Bezperako gaueko lanek ez zutelako zirikusirik lizunkeriarekin. Bezperako gaueko lanetan, arotzak emazteak ala esan ziolako, tunel bat oratu zuen etxetik, eilortxoa zegoen tokiraino. Beraz, eilortxoan sartu bezain pronto, kontrako norabidea besterik egin behar izan, etxeko sukaldean salbu egoteko. Hilabete eman zuen etxean ezkutatuta. Eta atera zenean, lehenengo egunean, arotzak erregearen jauregira joateko egunero erabiltzen zuen bidera, atera zen. Etan geratu zen, lamaren zain. Urrutitik ikusi zuen, urbiltzen. Dedio! Sei egunetan egin un templua. Zazpigarrenean deskantzatu eta aurrengoak turismo egiten. Katolikoan zerua ezagutu, musulmanena. Ezkenin ziratene infernoa zautzeko friturroak baina da, bero gehiagi. Zer? Ergaren jauregira zoaz, guazen bat, badokat eta zuretzako enkargutxo bat. Eta ala, bigarrenez elkartu ziren, arotza, erregea eta lama, egoera zeharo, desberdinetan. Arotza hartu zuen hitza. Doktore geratu da zure aitaren tenplua, eh? Bi altura eman dizkiot, lau isurkiko teilatua, eta dena kaskaskaskas, teilatua, eh? Hori bai, zure aitak esaten du alako tenplu doktore bat, lama doktore bat behar duela, eta mesedez bialtzeko gaur bertan, hemen daukazuna. Bega. Erregea, ados, arretu zen ere, proposamenarekin, eta lama gizajoak ezin zuen, ez ere esan, etxituta zegoen, baina bere pentsamentuan esaten zuen, bueno, arotzarekin funtzionatu badu, nirekin zergatik ez. Sartu zuten ba berehala ilortxoan, egurrez inguratu zuten, zu eman zioten, eta kea atera zenean, arotza
arroturik hasi zen. Kea bezala airean, kea nabil gauean. Bueno, bagau oso eman zuen. Kantan eta dantzan egun sentiarekin batera, etxera joan zen arte, baratxuri zopa gozo-gozoa gozaltzeko asmoarekin. Etxera iritsi zen, atea ireki, konfuzioren barrabilak! Antxe zegoen. Arrazoi zenuen, etxean bezala ez da beste inon jaten. Eh? Arrontza frejitu bat prestatzeko denborarik ez duzu izan eta. Eta jan ondreok, ordi zira etorri naizen pena berarekin, joango naiz, ezin bai dizuet esan, ez baitakit, zein intentziorekin itzuli zen lama arotzaren etxera. Ez dakit bere intentzio izango zen mendekuaren kateari, kate begi berri bat, jostea, ala katea sugoritan urtuta, etorkizunaren eta zoriuntasunaren bidea jorratuko zuen goldea forjatzea izango zen bere azken helburuan. Egunen batean baldin badakit, gustoz etorriko naiz berriro, zuek jakinaren gainean jartzera. Eta ala bazan, edo ez bazan, sar dadila, eki alde urruneko plazan, eta atera dadila zuen bihotz epen. Zao, narrazio lehiaketa, eh? Zau. Bai. Bat, bi, iru, lau, bost, eta... Ba, nire beste gauza pentsatu dut. Nik, pipuinak kontatzera ez naiz etorriko. Nik, gaur kontan, gu, Joakin eta nik, gaurkoan... Gauza oso importante bat egitera gatoz. Gu, aurkeztuko gera, gera Joakin eta Itziber, eta Otsoaren langilea gera. Bai. Otsoa da gure patroia. Ilabetero, ilabetero, nomina ematen digu, eta gu hartzen dugu saski, hartzen ditugu kalabantzak, hartzen ditugu loretsoak amonaren zako, hartzen dugu Ferminen. Eta gaurkoan etorri gera ba, hau zao lehiak eta honetara, otsoaren mezu oso garrantzitsu bat ematera. Otsoa kabreatua dago, otsoa kezkatua dago, otsoa arduratuta dago. Oso. Badakizu zergatik? Imaginatzen duzu zergatik? Basi imaginatzen. Otsoa, esan dit, azken aldian ba omen daudela otso batzuk. Juten direla, ipuin ez ipuin! Otxona naiz, ezerri nire jolazera... Ai, ontsitxa, ai zen moñanito, nik... Ai, ez daitu jango, etorri nire jolazera... Eta ez, ez, otxoa kabreatua dago esatu, ze gertatzen da? Otxoa hauen vegetarianoa diala edo vegano edo ze gertatzen da? Ez da posible? Eta okerrena, badakizu zer den okerrena? Aspaldiko, aspaldiko historieretan ere nahi dutela sartu, eta hori ja bai, ezetz. Ja, seria, bueno. Eta otsoa, ba, bidali gaitu guri, ba, mezu hori ematea. Que ya vale, que no, que al principio bai, grazia, grazia pixkat, baina gauza serioari da bihurtzen. Liburutegietan eta geroz eta liburu gehiago daudela, eta, bueno, ba, bixe. Horretara gatoz gu ipuinik ez dugu kontatuko. Horregatik jarri gara azkenak, eh? Boro biltzeko pixka bat hau, eta esateko, ba, bueno, batzu kontatu dituzte ipuinak, eta egia esan hori ikusi detola monstru bat, ere, egon detola ikusi detere olatu, ahondi, ahondi bat, eta, bueno, agertu dira ba gaizto batzuk, ezta? Ordu notxoa zuekin ez da oso aserregongo. Ai, bueno, ba hori, ja... Ai, mezua botata... Pues ya está, no, Joaquín?
Ekarri banko bat, gaixoan ekatuta dago lehen bezala. Bira, nina tor, menditik, olokatza genuka, baino garbitzun dugu, ze Joakin oso hola da, eta zeko, maz, azalea estenario, así llenos de barro. Esan ditani, bueno, vale, vale, ba, garbituko itugu zapatak. Sí, Joaquín, descanso, hemos trabajado mucho. Ay. Bueno, hori, ez dakiz ze iruditzen zaizuen kontua. Gelditu zaizuen argi, otxoaren mezua eta lana ondo indeu. Sorry. Cantante, hola. Estáis donde maten. Bueno, hazme los coros, ¿estamos? Venga, va, vi, eta iru. Ames, ames, la haría naizela. Ay, ama, esto es mucho estrés. Gogoratu otsoak esaten duna.